Eguerdion, Joseba, Aiora Urbieta naiz, eta gaurkoan etxean oso ohikoa dugun osagai bat erabiliaz, gatza erabiliaz, bainu gatz bat egingo dugu oso modu sinplean. Bueno, gaurko bainu gatzak egiteko itsasoko gatza erabiliko dugu oinarri bezala, eta gero olio esentzial desberdinak aukeratu ditut, bat mandarinarena eta bestea izpirikoarena. Horrez gain, kolore pixka bat emateko larrosa petaloak eta izpiliku petaloak erabiliko ditugu xehetuta. Hasteko oinarrizko olio bat erabiliko dugu, kasu honetan almendra olio bat, eta horri olio esentzialak gehituko dizkiogu. Nahasketa hau egiterakoan, gutxi gora bera, 20 mililitro oinarrizko oliotan, bota ditugu 25 tanta mandarina olio esentzialanak eta izpiliko olio esentzialanak. Bainu gatzak erabiltzeko, ohikoena edo izaten da, bainuontzi batean ur berua jarri eta hor pare bat eskukada gatz bota, pixkat nahaztu eta bertan bainatzea. Baina, horrez gain, erabilera gehiago eman diezazkiokegu. Adibidez, oinen bainuak ere egin daitezke, denok ez daukagulako bainuontzi bat etxean, ez? Oinen bainuak adibidez baita ere oso erlaxagarriak izan daitezke eta tente lana egiten duten pertsonentzat eta oinak oso kargatuta izaten dituztenentzako izan daiteke deskantsurako modu bat baita ere. Bestalde, dutxan ere erabili ditzakegu, eskuka bat hartu eta esfoliante bezala ere erabili ditzakegu. Ile koipetsuentzako ere egokia da, grasa koipe hori gutxitzeko. Bakit jende askok sendabelarrak bainuontzian zuzenean ipintzen dituztela euren bainuetarako. Niretzako agian ez da modurik egokiena, azkenean petalo guztiak hor gelditzen direlako, gorputzean itxatxita, eta igual ez da modu erosoena. Beraz, bainuetan sendabelarrak jarri nahi baldin badituzue, niretzat modu egokiena infusio bat egitea izango litzateke, ondo kargatuta, lapiko batean ondo belarrez beteta, gero hori iragazi eta ur hori gehituko geneoke gure bainuko urari. Nahasketa hau egin ondoren, petaloak xehetuko ditugu, errotatxo batekin, nahi izan ezkio mortero bat erabili dezakegu, baina igual ez dira inxe geldituko beraz, errotatxo bat erabiliko dugu horretako. Aukeratzen ditugun olio esentzialen arabera, aromaterapian efektu desberdinak egingo dizkigu, eta adibidez guk batzuk bai prestatzen ditugu erlaxagarri bezala, eta beste batzuk berriz arnaz aparatuko bideak irekitzeko eta olio esentzial desberdinak gehitzen dizkigu. Batzutan gehienetan menta, ezkaia, izpilikua, eukaliptua izan daitezke, eta nahasketa horrekin modu berean ur berotan gatza gehituko ditugu, eta gero bainatzen ari garen bitartean, bapore horiek arnaztuaz, arnaz bideak irekiko dizkigu. Beraz, prest daukagu nahasketa hau, hemen daukagu sendabelar xehetuen nahasketa ere, eta orain denak batuko ditugu. Halako errezetak topatu ahal izango dituzue duela gutxi atera berri dudan liburuan, geure gorputzean eta etxean buru jabe, eta jakin dezazuen, 4 urtarotan banatu dela liburua, eta urtaro bakoitzeari dagozkion errezeta egokienak edo sailkatu ditu dela bertan. Urtaroen banaketaz gain, ikusiko duzue liburua beste 4 ataletan dagoela zatituta, 4 gai bezala hartu ditut nagusiak, etxea goxatzeko, geure gorputzean, garbiketa eta sukaldean. Eta orduan atal bakoitzean ikusiko dituzue nola prestaketa desberdinak ditugun urtaroari lotuta. Azken tantatxoa gehituko dizkio. Eta, ikusten duzuen moduan, kolorea, gris xamarra gelditzen da, izpiliku petalo xehetuen gantik, pixkat gorriago nahiko baldin magenduke, larrosa gehiago erabili beharko genuke, laranjaren azal lehorrak xehetuta erabili ditzakegu baita ere, eta hor pixkat laranjago geldituko litzateke, eta gero hori, elikagaiei botatzeko koloranteak ere erabili ditzakegu beste kolore batzuk emateko. Amaitu dugu, prozedura guztia, errex ikusi duzuen bezala, eta orain, gure ontzira pasako dugu, ontziratuta, etiketatuta utzi, eta erabilgarri izateko. Eta zikatrizatzaile bezala ere, bakigu itsasoko gatzak laguntzen duela, beraz, prozesu horretan ere lagunduko dugu. Gainera, gehitu dizkiogun olio esentzialei esker, lavanda izpilikoarena eta mandarinarena, bi hauek lagunduko digute, pixkat estresaren aurka aromaterapian egiten den lan horrengatik, eta baita erlaxagarri bezala ere.
Bueno, ikusi duzu ez modu errazean egin dezakegun geure gorputza zaintzeko produktu bat, beraz, ez dago aitzakiarik, dena daukagu gatza etxean, beraz, animatu eta egin, ondo izan hurrengora arte.